Xoria errezinula, xoria izango zen. Ixoria, ixoria, ixoria. Xoria zaude isilik, ez egin kanturik. Xoria zaude isilik, ez egin kanturik. Ixoria, xo. Definizioa izan daiteke nola musika eta poesia, kasu honetan, gai nahiko simboliko baten inguruan uztartu, ez? Eta gai horiek izan dira denbora, euria eta tantak eta horiek adierazten zutena, eta espazioa berriz lurra, lurraren presentzia, Lizardiren oilur poematik abiatu eta horrekin egindako jolasak. Eta gero beste simboliko kitxoria egon da hor, askatasunaren simbolo gisa, eta barra egin dira jolas ironiko eta serioak nahazturik, zerarekin, kanta tradizional batekin, txoria zaude isilik ez egin kanturik, eta Mikel Laboak kantatzen zuen, egoak ebak iriban izkiorekin, egin dira alako jolas batzuk. Zan dira, pixka bat leitmotiba edo zera egiteko, jartzeko. Behar bada poesia zera da, edalontzi bat itsasoan barrena, nora ezean bidalia. Ez dago mugarik. Zerua da muga. Behar bada poesia musikatik jaiotzen da, eta musika pinturatik Oi Kandinsky. Eta pintura poesiatik eta musikatik, eta musika poesiatik eta pinturatik, eta abar, eta adar, eta txori, eta txori. Puntaren puntan, zegoen kant, xo. Sarrera testu bat irakurri nuen, zer da poesia. Ironia desente zaukana, baina poesiaren definizioaren eta poesiaren eta musikaren arteko zeran harremanaren horren inguruan eta aritu nintzen poesia, musika eta pintura. Eta poesia musikatik jaiotzen da eta musika pinturatik, eta poesia musikatik eta pinturatik eta musika poesiatik, eta holako joko bat egin nuen azkenean adieraziz bezala isiltasunean dago artearen nolabait iturria, eta hortik sortzen dira forma bat, izan daiteke hitzezkoa, bestea kolorezkoa, bestea doinu hutsezkoa. Txoria zaude isilik badu nolabait isiltasunaren reibindikazioa edo aldarri bat, ez? Kontra esankorra da, noski, poesia egitean hitz egiten duzu, baina poesiaren azpian isiltasuna berez nire ikuspegitik handiagoa da hitza baino. Txoria zaude isilik hor dago. Eta beste esana ironiko batzuk ere topa daitezke, baina nik nahiago dut hor geratzea, ez? Mailu isilak abiatzen du edo jarraitzen du nire ibilbidean halako poesia sozialaren halako irakurketa batekin. Nire lehen liburuan bat zegoen, halako poesia sozial modu bat. Eta horrek egiten du irakurketa gaur egundik. Mailu isilak egiten du gaur egungo nire irakurketa bat egiten du. Eta nik uste dut oraindik sakonera jotzen duela haien atzemarran. Baina beti ere ez da irakurketa ideologiko bat edo
gehiago da sentipenetik egindako irakurketa bat. Egon daitezke azpian ideia filosofikoak jakina badaudela. Baina batez ere indarra hartzen du horren bizipen sentimentuzkoak, emozionalak. Horren goseari, aurrak gerretan hiltzeari, askatasun faltari, violentziari, irakurketa emozionalak egiten saiatu naiz. Ironiarekin nahastuta, noski. Sendoa da nire haurtzaroko etxea, oinarri sakonekoa. Badu harrotasunik, badu alaber ezin konta ala orbain, haizeak eginiko arramazkak, euriak sendatu gabeak. Ateak ez dira osorik zabaltzen, umil mintzo dira, aintzinako lotsaizun batek apaldurik. Bihotza indartsu dauka oraindik, taupada zorrotzek beren burua zauritzen dute. Besarkatu egin nahi dut, baina ezin bi besoen artean bildu, eta urrutisetik begira nagokio. Egunkaria zabaldu dut. Israelek aleunka palestinar etxerik gabe utzi ditu. Hamas da orain samaritar ona, eta eskaintzen dio egartsuari katilu bete nitroglizerina. Israelek aleunka palestinar etxerik gabe utzi ditu. Hamas da orain samaritar ona, eta eskaintzen dio egartsuari katilu bete nitroglizerina. Israelek aleunka palestinar etxerik gabe utzi ditu. Hamas da orain samaritar ona, eta eskaintzen dio egartsuari katilu bete nitroglizerina. Kukai dantza taldearekin egiten duten talde berak egiten du musika, Iñaki Telleriak sortua, egokitu eginda, pixka bat eta gauza batzuk ere erantzi zaizkio, irakurketari doitzeko. Honen sustraia dago nolabait nik lehen alabakin egindako saio batzuetan. Hori eta baita ere Krater ensemble, musika garaikidea egiten duen taldearekin egindako Tabakaleran egin genuen emanaldi batean, hor bidearekin jarraitu genuen, jende gehiago uztartzen joan gera, eta oraingo pausua izan da, nik uste dut oraingo pausua musika eta hitza are gehiago lotzera egin dugu. Hori izan da, lehen ere egiten genituen, baina nolabait musika bere aldetik zijoan poesia bestetik eta tarteka lotzen ginen, dagoen saiatu gera, biak erabat lotuta jartzen. Tanta bat, alambretik zintzilik, egunaren azken errainuek horitua, eta behean eriotzaren limoia zain. Bi zitroin doratu, atarratzeko jaunak, batxo du galdatu. Bi zitroin doratu, zitroin, Xoria zaude isilik, ez egin kanturik. Xoria zaude isilik, ez egin
kanturik. Gustora gehatu da, oso gustora. Musikariak ere bai, ni ere bai, batzuetan harritu ere egin ginean, ze zalantzakin egiten duzu hori, ez? Eta azkenean momentuak berak esaten dizu, ez? Da sartu, atera, sartu, hizketan ari bazina bezala, ez? Instrumentu bakoitzarekin, hizketan eta aldi berean jendearekin. Eta orduan, niretzako esperientzia ez dakit berriz errepikatzeko gauza izango nintzateken, errepikatu bai noski, baina hola elitzak ateako, beste zerbait ateako elitzak izan zen. Momentuko emaitza bizi bat izan zen. Hori izan niretzako esperientzia berri bat polita. Xoria errezinula, xoria izango zen. Ixoria, ixoria, ixoria. Xoria zaude isilik, ez egin kanturik. Xoria zaude isilik, ez egin kanturik. Ixoria.